laranja, foie, alberginia, azukrea, kaba, piperra utz beltza, ozpina, gazta ogia eta zagar txikitua. Osagaiak esan ditut eta hasi merke da martxan. Bueno, vale. Bueno, lehenko egingo duguna da gazta ogi hau. Egiten dugu plantxa berezi batean da gofre moduan ateratzen dugu. Hori da. Hori erosteko arraixa, ezta? Bai. Zen dugu hemen, pero da ya. Bai, sandwichera, baina bai, daka deko moldeak gofiak egiteko. Zen dugu hemen. Listo. Eta hau ez da espostria, sarrera bat bezala da, ezta? Bai, baina gazi gozoak ematen dio, sarrerako... Bai, sarrerako hori... Hori da. Bai, hemen. Bizkotxo bat. Hortxen, martxan dago, bero berua, eta hortzen sartu eta... Bai, edo lau minutu edo... Eta bitartean? Bai, albiko zagarra horrean daun txikituta. Eta egingo dugu pizkat lehen bezalako bat, konpota bat edo... Hori da, hemen ura eta zagarra txikituta bakarri daka. Aurreratzeko lana, hori da. Ez deko azukrerik edo zen. Eta gero egingo du, hori gazi gozoa. Gazi gozoa, hori da. Eta hori erabiltzen dago, gozo pixkat eta... Hori da. Laranja zumoa. Gazi eta gozoa bat egin da, saltza bat, ezta? Hori da. Eta hemen. Igual piztu igual hori... Bai. Zartai ez da? Bai. Bigo hor azukrea. Azukre pixkat. Hemen karamelizatu ingo zuen. Hori da, bai. Kaba ere. Kaba ere, bai. Dira dugu dotera zigia, Bai. Espina, bai. Baina bizkaitarra esan da kaba bota lasai, ez da? Gura bezala zen, erabiltzen Hori da, bai, hori. Bilboko gura, ez da? Eran ditzen da. Karo, hori da, bai. Laranja, Egon behar da hemen, hori, loditu arte, hori... Bai, gorputa pixkat ardezan, azukrere karamelizatu, hor txen, utziko du pake-pakian. Bai. Eta gero egingo du, alberginakin egingo du laminakorik milorrari egiteko. Bai. Eta, bueno, nengo zuzukatu lan. Bai. Hori da, pixka zuritu. Bai. Bueno, pixka da. Hola xen. Kaino bazalak endu, ez da? Bai, nengo... Zego pizka gogorra geratzen da bestela. Hori da. Bueno, esan behar da, kasu honetan Inigo gaur ikasi dula alberginia euskeraz, ez da? Bai, alberginia, bai. Beti izan dugu berenjena da, bueno. Karo, zer gertatzen da, beak ordutegiatik ez daka demora gure programa ikusteko. Baina gure programa ikusten duenak jabadaki pixkanaka, astero, izberri bat ikasten du. Eta alberginia aspalditaekan badakigu. Dut astuko da. Hori da. Ondo. Bulta batxeko mogu niri. Bakarrik da, pizkate biguneko. Bai, biguntzeko pizkate, hori da. Zaporea manten behar da. Hori, hain txikitia ebaki ezkeo pixka bigutzi arrexo. Segi da egiten da. Bai, segi da. Hau hasi irakiten. Bai. Eta honen ingo du, plantzatu ingo hemen albergina. Hori da, bai. Igual aldatuko. Bai, aldatu honea zua, metxen hau lasaio. Hau beto hor ikusteko. Erki. Bai. Bueno, zu jota fogo zabiltza, astelena, asteazkena, eta gaur osteguna, hori bihar ere bai, nola ez? Eta, baina etxian gero sukaldean zeu bakarrikan ez, anaia ere bai. Anaia eta bilok, ez da? Bai, bilok gauz. Bai. Bea torri dabe bai, baina, bueno. Bea laguntzaile dakau, ez du nahi kamara horren artean, baina zengo dio, pakien utzi, ez da? Bai. Baina, bueno, bera, da, burua baita ere, gauz guztia horrekin, aurrera teatzeko, ez da? Beti gauz bilok lan hitzen eta daiak eta bilaten gara, eta, bueno. Bilok alkarekin orduan. Kusik eta bezlan da. Abarze multan. Zendago forma, baina, bueno, lehenik egiteko prez. Hori, beste pixkat, ez da? Bai. Bale. Eta, bueno. Ondo, haure egin. Bai. Hemen, alberginiak. Bai. Milorria. Azken finean zer da milojas bat egin. Hori da. Bai. Hori da, eman indarra pixkat, bai. Eta hori ondo dikoa, ez da? Bai, geratu behar da horan oso... Lodia, gorputzakin, ez da? Bai, gero gainetik botatzeko, glaseatzeko. Ondo diak, iba.
Bueno, eta hortengo azoka nola dator? Porte, etorriko da, ezta? Bai, Badia liburuak, musikare bai. Beti moduen, bai. Betiko moduan. Bai, jente pilo etortzen da. Pilo bat. Iparraldetik ere etortzen da jente asko. Asko, bai. Bai, izaten dira segundunak. Bai. Garai horietan gaine zubi hortan, o kanpoa zoaz, o bestela beti dago plana, noa eta azokara juteko, ezta? Bai. Hori da. Aurtengo azoka, hementxe nahoixen izango da. Ez dugu aukera ekarri posterra, baina, bueno, hemen, hori da. Eta horten, 49. edizioa. Hori da. Urrun urtean, urrezko estaiak. Baina horten, baita ere, aurtengoak badu garantzia, eta 49. Ez da gutxi beha, ez da? Hori da, eharki. Bueno, ba. Zena. Gero ingo dugu bai, favor plantxan ingo dugu. Plantxan. Bai, pizkat gatxa eta pizkat pilpeltxa. Kolore pixkat eman, gofri jase bortikoa behitzen dut. A ber, ez dakit, a ber. Beste pixkat, ez da? Nebez. Hori da. Ba, pixkat egon gogea, gofri, nola dituko dio? Bai, gofri. Gofrea bukatu zai, eta abek egin zai. Berehala gatoz. Ikusten zu ja da, lo egiten da, ja, karamelizatzen da, eta orain itxe hori utzitzeko bai. Eta kasi, albergina, ikusten duzu ja, kasi inda da, ezta? Bai. Aterako platera. Imaginatea. Bai. Hori da. Eta hor bertan, zer egingo duzu? Foa ingo. Bai. Bere berotasun hortan, ezta? Bai, hemen bertan. Honen zaporea era ukiko da hori. Foa, kasu honetan freskoa. Freskoa, bai, freskoa. Hori da, zati eder bat hartu, eta buelta. Hori da, niko bizkat beretxeko. Hori da. Hau iztu da, eta nela jartzen. Bale, ba. Bai, guze hemen olizioa jarri berrik ez. Ez, berak soltatzen du koipe horrekin, nahiko. Hori da. Ikanien ipini duzu, eskatagatza, eta gero baitare piperra utzik beltza. Hartu. Oso, no? Eta izango da plater bat, aldatzen gongo zeona, ez da? Bai. Hori da, beti aldatzen. Itxalatu. Gogoratu guztioi, ostegun gauetan, egun berezia, gauza txiki guzti hau edanak, pintxuak eta horrela, jateko aukera. Epa! Jateko aukera. Eta gero, egunero, zabalik. Egunero, bai, hori da. Seguna izaten da, egune berezia. Berezia. Bueno, gaua berezia. Gau berezia, hori da. Bueno, hemen deko goia. Tor jartzen dira adibidez, zuk aukeratutako 5 pintxuak eta listo. Bai, hori da, bai. Bueno, kartaren zerbitzu normala bai dekogu, baina, bueno, eguno gau horretan, gu egiten dugu menu bat, pintxokin, eta, bueno, bost eta listo. Hori da. Bueno, ikusiko haber gofreria berzean doan. Bai, eber. Ez dut ja, egin dago dela. Bueno, nahiko ondo da ja. Nahiko ondo, ez da? Bai. Eta ja, ba, bueno, platuko igual. Plater bat zehatzen nahi? Bai, emetxe, honea. Bero, betenak. Kolore gehiago hartu bezaldetik kan? Ez ondo da, ondo da. Biguna egon behar da jateko eta. Jarki ba. Eta bueno, ja, bai piniko ja, bai. Eta platera? Bestaldera. Bestaldera, aldrebez? Claro. Hola? Hola. Baina nola? Marka ikusteko o nola da? Ez, horaxen da, eh? Marka ikusteko, bai. Hai pintzeko pizkat, altura pizkeko. Altura pizkatea. Hori, emateko pizkat. Eta, plater batekin nola hartzen duen, volumena beak, Bai, altura emateko, plater hori. Hane pintzen dugu ja, milorra egiten dugu, alberginekin. Hori da, bai. Foa. Foa zati eder bat. Beste albergina. Bai. Gero pintzen dugu pizkat, zagarra. Bueno, zer pentsatu plateri buelten ban berginenik. Hombre. Eta gero beste albergina. Claro, zuek pintxotako lehiaketan ibiltzen txastenak, pentsatu behar dizuek pintxoekin eta gero aurkezpena pixkat espektakularra izateko, ezta? Oso garrantzitsua da. Egoten da beste hor lehiaketa da, egon behar da jurau bat, eta bueno. Dana. Ikusi behar da, zure pintxoa izan behar da bizkat. Bai, atentzioa ditzen den horietakoa, ezta? Jarki. Eta ego gaine, bueltan honek, ingo dio saltzai pixkat entzi. Goitik botako. Goitik bai, baina eki bester hori goera. Karo, hori da. Hori da, klaro. Mantentzen da hor, bateran. Hortxean. Brilloa ematen da.
Bai, gazi gozonekin, karamelizatu puntu honekin, brillo eta guzti, ez da? Hori da. Bueno, artista. Hori da. Bien, abatzea. Eta gero, Hori da. entzien duguna da, pizkat. Bai, apaindu? Bai, apaindu da, zagarazko agrikultzea bai. Baita ere. Gozi gozua. Bai, gazi gozoa, bai. Eta berde hori kolorantiekin eman da pizka? Bai, pizka kolorantiekin. Hori da. Vale. Pistatxoren hautsa, pizkatxo bat. Hau pistatxoak hartu eta txikitu, ez da? Monolinoen horrela txikitu eta listo. Hauz bihurtzen da. Hau da, pizkat zaporea ematen da. Zaporea emateko? Eta gero koloreak emateko... Bizitasun bizkat emateko? Gelatina bat, hau da zagarra eta granada. Eta pintzen dugu eta... Horrekin egiten da infusio bat bezala, bai, eta gero zabaldu, hori da, eta lehortzen da nien tirakin. Hori da. Zebek itxin inda baita ere. Itxin egiten dugu, bai. Bueno, zenbat egin ikasten, txorienen. Pintzen dugu ja, hola, esatea. Hori da. Bueno, oparia irudianek, Bai. Gaurko lehen da biziko platera, eta bea, opari bat izela, ez da, orkestuta. Bagatoz. Gure txefaren azken ukituak, gazta hogei maza gofre moldean sartu eta egin. Laranja zukua, azukrea, ospina eta kaba murriztu. Zagar txikitua eta ura berotu. Alberginia zuritu, zatitu eta zartagian egin. Foa zatia, gatza eta piperbeltzarekin zartagian gorritu. Osagai guztiak geruza desberdinetan ipini, milorria osatuz. Gazi gozo saltzaz gozatu. Pistatxo hautza, gainetik bota eta kolorez apaindu. Prest daztatzeko. Pena eta ematen dide, pena nahet ezan, zea, inpolita dogio, laso gorri horrekin da, hola, remate horrekin da. Bai, hori da. Bueno, medikan hasiko naiz. Bueno, karo, biuna da, ebakitzeko, Karo, foa biuna. Nahi, geruza garraxo. Hola, xen. Hola, xen. Hola. Hola, eta hartuko dut geruza ogia hori bai, Eta izue. Hemen xen. Saltzere bai, hola pixketu bat. Eta baneko barrura, Bat dita bat. Gero. Hau, plazera da, Oso goxua, bizka saltze bizka hartuko eta mendik amaitan, Hanka, zigozuek ematen dio bere ikutu hau, Buenísimo. Agatxu da, zebestelan foa dana dakigu zelan zaporeako, baina, horrekin... Bai, hasieran pena eman dit, puskatzia, baina gero merezi izan du, puskatu, eta jan, dastatu, eta da oso lagarria. Du gabe. Gaur hasiera ona, eta oraindik bigarrengo platera falta da. Ea ze sorpresa ematen digu. Seguru, sorpresa izango duela. Bagatoz.